Egunon, bizitza betea izateko eskaintza egiten digu Jesusek. Maitasunaren kultura sortu beharrean gaude. Elkarrizketak, askatasunak eta errespetuak osatu behar du kultura hori. Eta kristauok Jesusengan aurkitzen dugu horretarako indarra eta irakaspen argia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenideok, aitor ditzagun geure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, gugatik gurutzean hil zinena. Erruki jauna. Erruki jauna. Jesus jauna, eriotza garaituz aitak piztua. Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, beti geure aldaitaren ondoan zaudena. Erruki jauna. Erruki. Erruki dakigula jainko guzti saltsua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zerugetan jangoiko gari. Aintza zuri jauna. Bakea lurrean, haren gogoko gizonei, aina hundita eder zaitugulako, gora zu, bedeikatu azu, gore espesuri, auspezagur, eskerrak zuri. Aitak zuri jauna, eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jaungoiko aita guzti alduna. Jauna, seme bakar Jesukristo, jainko jauna, jangoikoaren bildo,
aitaren seme. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Aintza zuri jauna, da eskerrak zuri. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesukristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Egin dezagun otoitz. Oi jainko, gogo bateko egin dituzu zeure fededunen bihotzak. Egizu maita ditzala zeure herriak, zuk aginduak, eta itxaro zuk hitzemana. Mundu honetako goraberen artean, geure bihotza egiazko zoriona dagoen lekuan jar dezagun. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizibaizera gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de Isaías. Esto dice el señor Absodná, mayordomo de palacio. Te echaré de tu puesto, te destituirán de tu cargo. Aquel día llamaré a mi siervo, a Eliaquim, hijo de Esquías. Le vestiré tu túnica, le ceñiré tu banda, le daré tus poderes. Será padre para los habitantes de Jerusalén y para el pueblo de Judá. Pongo sobre sus hombros la llave del palacio de David. Abrirá y nadie cerrará. Cerrará y nadie abrirá. Lo clavaré como una estaca en un lugar seguro. Será un trono de gloria para la estirpe de su padre. Palabra de Dios. Jaunari kanta ona baita, aindu handia, bere betiko errukia. Jaunari kanta ona baita, aindu handia, ematen dizkizut jauna, bihotz bihotzez, nire hitzak entzun dituzulako. Kantuz goratzen zaitut, aingeruen aurrean, eta zure templo santurantz begira, auspesten naiz. Jaunari kanta, ona baita, aindu handia, bere betiko errukia. Eskerrak ematen dizkio zure izenari, zure maitasun eta leialtasunagatik.
paregabeak egin bai dituzu. Dei egin izunean erantzun zenidan, kebena bizkortu bihotzean. Jaunari kanta, ona baita, hainu haudia, bere beniko errukia. San Pablo apostoluak erromatarrei egindako kutunetik. Bai handia eta sakona jainkoaren eskuzabaltasuna, jakinduria eta ezagera. Bai aztergaitik haren erabakiak eta bai zume azinak haren bideak. Nor ezagutu du jaunaren pensamendua, nor izan da haren aholkari, nor eman dio haren lehenengo gero hark itzuli behar izateko. Harengatik dira gauza guztiak, haren bidez eta harentzat, haintza berari betieran. Amen. Jaunak esana. Eta eriotzaren indarrak ezaizkio nagusituko. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zurekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, Mateoren liburutik. En aquel tiempo, al llegar a la región de Cesarea de Filipo, Jesús preguntó a sus discípulos: ¿Quién dice la gente que es el Hijo del Hombre? Ellos contestaron: unos que Juan el Bautista, otros que Elías, otros que Jeremías o uno de los profetas. Y él les preguntó: ¿y vosotros, quién decís que soy yo? Simón Pedro tomó la palabra y dijo: tú eres el Mesías, el Hijo de Dios vivo. Jesús le respondió: bienaventurado tú, Simón, hijo de Jonás, porque eso no te lo ha revelado ni la carne ni la sangre, sino mi Padre que está en los cielos. Ahora yo te digo, tú eres Pedro, y sobre esta piedra edificaré mi iglesia, y el poder del infierno no la derrotará. Te daré las llaves del reino de los cielos. Lo que ates en la tierra quedará atado en los cielos, y lo que desates en la tierra quedará desatado en los cielos. Y les mandó a los discípulos que no dijesen a nadie que él era el Mesías. Jauna que sana. Bizigeran gizartean, edozein arlotan, boterearen bila ibiltzen gera. Bai politika mailan, bai elizan, bai familitan, eta baita ere gizartean.
Geure helburu nagusia gauden lekuan izaten da boterea eukitzea. Besteak baino gehiago izatea. Besteei agintzeko. Besteei zer egin behar duten esateko. Besteei geure pentsamentua adierazteko eta jartzeko. Hori da azken finean gaur egun, geure barruak mugitzen gaituna, ez? Baina Jesuse gaur boterea zer dan erakusten digu. Lehengo irakurgaian Sobna izeneko gizon bat dago jauregian, erregearen jauregian, erregeari zerbitzatzen. Misio bat eman zaio, erregea zerbitzatzea. Erregean nahia egitea. Eta botere hori haundia da. Baina Sobna hau zer ibili du? Botere hori ibili du bera goraipatzeko. Horretxegatik lehengo irakurgaian ikusten da Sobna kendu egingo dutela eta Eliakim jarriko dutela. Eta Juda etxeko giltza jarriko diotela bizkar gainean, algia, emango diotela bere postua Eliakimi. Jesusek berriz giltza hartzen du, bere Elizaren giltza hartzen du, eta Pedrorengan jartzen du. Eta Pedrori ematen dio. Eta ez dio esaten, aiba zure Eliza. Esaten dio, zuregan eraikiko dut nik neure Eliza. Eta zuk eukiko duzu boterea, askatzen dezuna askatuta gelditzeko. Lotzen dezuna, lotua gelditzeko. Misio bat ematen dio Pedrori. Eta misio hori da, beraren baitan sartzea, Jesusen baitan sartzea, Elizaren baitan sartzea, eta hortik bera ematea. Ez berak nahi duena egitea. Zergatik, azkenengo evangelioaren azkenengo pasartean esaten du, lo que ates en la tierra quedará atado en los cielos, lo que desates en la tierra quedará desatado en los cielos. Judutarrak esaten zuen zerbait da, eta atari desatar, lotu eta desegin. Zer esan nahi du? Irudi bada, judutarrak ibiltzen zutena, ez? Ez nahi zutena egiteko, baizik eta jasota zuten misioa beraien ikuspuntutik herriari emateko. Eta hauxe da boterea, Hauxe da Elizaren jerarkia. Hauxe da guk bizi beharko genukena. Eliza ez da aita santuena, gotzaiena, apaizena. Eliza da Kristona. Eta dano gaude, hemen Kristoren Elizan, bakoitza misio desberdin batekin. Ez batzuk misio importante batekin edo ez, bakoitzak du bere misioa. Eta bere misio horretan, fidelak izatea da geure eginkizuna. Ez boterea, bilatzea, eta botere horren atzetik joatea nik nahi dudana egin ahal izateko. Eta bestei jartzeko, ez? Hoxe izan dadila ulertzen dugun boterea, hoxe izan dadila ulertzen dugun Eliza. Gero eta botere handiago, gero eta zerbitzu gehiago. Gero eta kargu handiago izan, gero eta lelenago izan, besteengatik, elkartearengatik, Elizarengatik,
bere bizia emateko prest diren pertsona horiek, ez? Hoiz eskatzen diogu gure jangoikoari. Hoy nos situamos, Jesús, en el Evangelio en Cesarea de Filipo. Era una ciudad pagana, hoy existe, hoy día es una gran ciudad hoy, comercial, pero aquel entonces, en la época de Jesús, era una ciudad pagana en donde arqueológicamente se ha encontrado un santuario al dios Pan. Es un dios griego, ¿sí? En donde era un gran santuario. Y Cesarea de Filipo se llama porque Cesario edificó allí César Augusto un gran palacio. ¿Y dónde lo edificó? En el inicio del Jordán. El Jordán empieza allí. Justo el centro del palacio lo quería construir en el inicio del río Jordán, que luego recorre el mar de Galilea y termina en el mar Muerto. ¿Qué quería decir? ¿Era un antojo suyo? No era un antojo suyo, sino que era un mensaje que quería transmitir a toda la ciudadanía. Estaba diciendo que la vida procedía del poder de César Augusto, del templo de César Augusto. Por eso, Jesucristo en el Evangelio dice: Pedro, piedra, templo, sobre ti edificaré mi templo, mi palacio, mi iglesia, para que de aquí reine y emane la vida, porque tú has confesado no solo que yo soy el Mesías, sino que soy el Hijo de Dios vivo. Y eso es importante, hoy, sabiendo que tenemos y somos conscientes y hemos vivido en ese amor de Cristo, también hay otros amores que también pueden ir en contra de ese Dios vivo, ¿no? Esos templos paganos que podemos encontrar en todo el mundo, ¿no? Que van en contra de del verdadero ser que es Dios vivo, ¿no? Pues que todo nuestro ser mane de ese templo, del templo de Dios vivo, para que, cogiendo la misión de hijos e hijas de Dios, podamos llegar a nuestros hermanos y ofrecer lo que se nos ha dado, un Dios vivo, no un Dios de piedra, un Dios de los griegos, sino un Dios que se ha hecho carne por nosotros. Ha subido a la cruz y se ha muerto y ha entregado su vida por el amor que nos tiene a cada uno de nosotros. Eta zenide maiteok, aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut Jainkoa Aital guztidun zerulurren egilea, sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena, infernutara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta Jainkoa Aital guztidunaren eskuinaldean jarriri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena,
haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, sinisten Zenideok, deiegi egun jaunari, geure otoitzak entzun ditzan eta lagun dia zaigun. Jainkoak erruki zaindu ditzan Leon Aita Santua, Fernando gure gotzaina, eta gure elkarteetan ardura eta zerbitzua duten guztiak. Egigun otoitz. elkar maita dezagun, egigun Para que todos los que sufren los efectos de la crisis sanitaria y económica puedan encontrar las ayudas necesarias para rehacer sus vidas. Roguemos al Señor. elkar maita dezagun, egigun Jainkoak sufritzen duten guztien ezinak entzun ditzan. Bereziki lanik gabe eta egoera larrian bizi diren guztienak. Egigun otoitz. elkar maita dezagun, egigun Para que todos nosotros profundicemos cada día más en el seguimiento de Jesucristo, roguemos al Señor. elkar maita dezagun, egigun Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amén. Egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Kristoren opari bakarraren bidez jauna, zure seme-alaben herri egin gaituzu. Emaiozu honez zeure Elizari batasuna eta pakea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak eskerra jangoiko gure jaunari Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti ere korri. Zuk bakoitzari eta nori bere orduan ematen diozu dagokiona. Eta zeure Eliza miragarriro zaintzen dezu eta zuzentzen. Zuk beti diarduzu Espiritu Santuaren indarrez, Elizari laguntzen. Uste ona beti zugan jarririk, estualdian etengabe otoitz egin dezaizun, eta posaldian eskerrak eman, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu posez beterik kantatzen dugula.
santu zerabei jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu gardeuek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz, eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta ezkerrak manez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere ezkerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen ditugun, Edurne, Apestegi familian hildako zenide guztiek, Mari Carmen, Luis, Abelina, Eulalia, Agirre Albizu familian hildako zenide guztiek, Juan Cruz, Sabina eta Jose Mari, Narciso, Fortuno eta Angel Mari. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizakizki guarren, gu guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostol santuekin eta gizalde guztietan zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aina, Santu izan behin zure izena, etor egin zure reinoa, egin begin zure naia, zegoan ez dela
Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakia gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy, no tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Emaiozue pakea alkarri. Jagoikoaren bidotxa, zokentzen deso munduko pekatua. Jagoikoaren bidotxa, zokentzen deso munduko pekatua. Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak.
Egin dezagun, otoitz. Eraman gugan honez, jauna, bere betera zeure errukizko salbamen egintza. Egin gaitzuzu ononak eta adoretu, gauza guztietan zure naia bete alizateko. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Oharpena, datorren igandean, hilaren 30ean hasiko dugu Harritoketako Andre Mariaren 9. urrena. Hemen parrokian egiten danean hasiko da ordu erdi bat lehenago meza baino. Hau da, datorren igandean hasiko dugu eta orduan 10:30 hasiko gea nobenakin. Andre Marian berriz izango da ordu laurden bat lehenago. Bedeinkapena jasotzen dago. Jauna zorrekin eta bedeinkazaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santojak. Zoazte jaunaren pakegan. A ver, que he olvidado alguna cosa. Empezamos el próximo domingo la novena de la Virgen de Harritokieta. Cuando la celebremos aquí en la parroquia, la novena empezará media hora antes que la misa. Y en la ermita de Andre Mari, un cuarto de hora antes. Como empezamos el próximo domingo, los domingos empezaremos aquí la novena a las 10:30. Y tenéis el programa con el horario en el tablón que está en la entrada de la iglesia. Eskerrik asko, etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratsalde eta gabon bat izan dezazuela.